egiten duguna erresa da. Laguntzen diogu Afrikatik edo nondik datorren jendea, haien egitasmo, haien proiektua burutzen, eta guk egiten dugu gure pusketa. Ikusten ditugu endaian, ezagutzen ditugu endaian, batzuekin denbora gehiago daukagu hitz egiteko edo gutxiago, gehiengo handi batek joan nahi du Parisera, beraz, guk eramaten ditugu Baionara, eta han badago leku publiko bat, pare bat egun pasatzeko, eta gero abiatzen dira beraien nahi duten lekura. Baten batzuk gelditzen dira Ipar Euskal Herrian bizitzera, esanitz, baina badira batzuk. Eta hortan laguntzen ditugu bere paperetan, bere ikasketetan edo behar den gauzetan. Eta horrekin batera egiten ditugu hainbat ekintza, sensibilizazio ekintza. Agerraldiak, ekintza publikoak edo maiinguruak edo manifestaldi bat edo hori egiten dugu. Ni historiaren ikuspegitik jorratu dut gaur aipatuko dugun edo jorratuko dugun edo zabalduko dugun gaia nolait izateko, eta aspaldidanik ari naiz lanian, hain zuzen ere 1926-1929ko gerraren ondorioz izandako erbeste eraldiaz. Eta konturatu naiz ikerketak egin ditudan bitartean, ze antzekotasun handiak daude gaur egun Europa mailan eta mundu mailan bizi diren hainbeste egoerekin. Ni hola kasualidadez Karakasen sortu nintzen. Ni ere naiz migrazio bateko alaba, erbesteetik etorri nintzana ez, baina ez naiz nire herrian sortu, gurasoak behar izan zutelako hori egin. Orduan, migrazioa pasatu da munduko historian denbora guztian, eta oraingoa dirudi jende gehiago mugitzen dela, eta biztan da, hainbat leku badira guk kolonizatu ditugunak, ustiatu ditugunak, eta orain daukaten egoera ez da egokia haientzat. Beraz, mugitu nahi dute eta guk bezala eskubidea dituzte mugitzeko. Munduan dauden pobrezia eta egoera latzek bultzatzen dute jende asko kanpora joateko. Migranten arazoa gero eta handiagoa dugu. Eta horri aurre egiteko erabiltzen ari dire, hain zuzen ere, Europako historian zera urtetan izandako fenomeno edo nolait esateko mekanismo berdintsuak. Esateko gaur egun Grezian bertan konzentrazio zelaiak ditugu indarrean, eta hemen ere bai gure esateko estatu Espainiarrean badaude ez konzentrazio zelaiak, baizik eta jendea barneratzeko guneak. Pertsona guztiek izan behar genituzken eskubideak, mugitzeko eskubidea esateko, guk gaur egun europearrok jungaitezke jaia mundu osora pasaporte simple batekin, eta kontrakoa ez da sortatzen. Afrikatik etortzen direnak, Siriatik etortzen direnak, Kurdistanetik etortzen direnak, berdin refusiatuak, berdin migrantek, horiek ez dute inungo eskubiderik sartzeko gure Europan. Eta hori dela eta nik uste dut interesgarria da parekatzea orduko historia gaur egun sortatzen ari diren egoerarekin. Orain gauzak oso latzak daude, biziki zailak dira, eta Espainiako migrazio inguruko politik eta esamesak eta eztabaidak ikusten dituzuen bezala, Frantzian ere bada eskuin muturreko jendia, badira Europan ere, oraintxe ikusi dugu ze pasatzen ari den, Ursula von Leyenek esan du Melonik egin duena egin behar dugula denek, beraz argi da denak salsa berean gera, eta hori Europari buruz hitz egiten, baina beste kontinentetan gauza bera pasatzen ari da. Ameriketan, Ameriketatik goi Ipar Ameriketara dauden arazoak antzekoak dira, berbada hemen baina zailagoak. Beraz, atxiki behar diogu eta denek aipatu behar dugu eta denek esan behar dugu. Ez gera ladoz eta gauzak aldatu behar dutela. Ea berriro, noizbait, etortzen da politika orokor bat pertsona hartzen duela aintzakotzat. eta ez bakarrik ekonomia edo estatuen edo kapitalismoaren bilakaera. Pertsonak pertsonakera dira eta eskubideak ditugu.